Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaurkoan Antsoain aurrerako Jon Garaio izango dugu gurekin platoan. Eta ondoren Euskararen jatorria elkarteko kide den Patxi Alañorekin hitz egingo dugu. Hala ere, lehenago has gaitezen betiko edukiekin. Has gaitezen gaurko efemeridekin. 1975ko irailaren 27an etako kide ziren Jon Paredes eta Angel Otaegi gipuzkoarrak eta Frapeko 3 Baena Sánchez Bravo eta García Sanz exekutatu zituzten. Frankismoan eman zen azkeneko heriotz zigorra izan zen. Gainera, irailaren 27an ere, baina 1984an Avril Lavigne Kanadako abeslaria jaio zen. Eta azkenik gaurko egunez duela urte bat 2020an Yuko Takeuchi aktore japoniarra hil zen. Goazen orain gaurko lerroburuekin. Arratsaldeon, gaur irailaren 27a astelena, hauek dira Iruñerriak eta Nafarroak utzi dizkiguten albiste nagusienak. Gobernuak gaur aurkeztuko ditu pertsona migratzaileentzako harrera planaren eta kulturarteko bizikidetza estrategiaren zirriborroak. 200 pertsona baino gehiago parte hartu dute Iturgoien herritik Urbasandia Parke Naturalaren inguruan proiektatutako poligono eolikoaren aurkako mendi martxan. Iratzeko monasterioaren eta García Ximenez kalek eta Tafalla zeharkaleak bizikletarako, estalitako eta zaintzapeko aparkalekuak izanen dituzten. Gobernuak Nikdoren bidezko ekitaldien antolaketaren bitartez Nafarroarentzat balioa sortzearen alde egin du. Ollo kontseilariak ezkabatik 1928ko maiatzan ihes egindako Emiliano Miguel Portugalen gorpuzkinak eman dizkie bere senideei. Maixabel filmaren emanaldia kartzelan ikusteko aukera izan dute 80 presoek. Iñaki Perurena kanpo ekintzak 2021an Nafarroko etxe eta etxeekin antolatzen duen ekitaldiko protagonista. Udazken honetan antzerkia aroak 4 antzeslan aurkeztuko ditu gazte eta helduentzat eta harreman sentimentalak, nortasuna eta adin krisia izanen dituzte hizpide. Álvaro Matxinbarrenak erakusketa proposatu du Ziudadelako bolborategirako formaren eta emozioaren zorroztasunari buruzko hausnarketa iluntasun giroan. Erakusketa ostiralean zabalduko da eta urriaren 31 arte bisitatzen ahalko da. Aste hontako agenda errepasatzen jarraituko dugu. Ostegunean, Barainengo kulturgunean eta arratsaldeko 8etan hasita, Idoiaren kontzertua egonen da musutruk. Larunbatean bestalde, Berriozarko entzunaretoan fadoak entzuten zituen gizona antzezlanaz gozatzeko aukera izanen da 8etan. Eta azkenik, igandean, Agoan taldearen kontzertua egongo da 8etan Atarrabiako kulturetxean. Pasa gaitezen orain gaurko komunikabideen azalak aztertzera. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Titularrak dioenez, Nafarroako epaitegiek lurzoru klausulen inguruko 2300 auzi dituzte ebatzi gabe. Argazkian, osasuna kanpoan geldiezina dela nabarmentzen du. Bestalde, Alemanian dena zabalik geratu dela azpimarratzen du, CDUren aurkako garaipen sozialdemokrata apalaren ondoren. Gai aldatuz, Iruñeko kartzelan proiektatu ondoren Maixabelek obazioa jaso zuela aipatzen du azal honek. Horretaz gain, 13 urterekin COVID iraunkorrarekin bizi den gazte baten esperientzia nabarmentzen du Notiziasek. Eta, bukatzeko, Belagoako aterpeak 50. urteurreneko ekitaldiak amaitu dituela jakinarazten du. Diario de Navarrarekin jarraituko dugu. Argazkiaren bidez, osasunak kanpoan dena irabazten duela nabarmentzen du. Horretaz gain, SPD eta CDU Alemaniako gobernuagatik lehiatuko direla azpimarratzen du, hauteskundeetan berdinduta geratu baitira. Gai aldatuz, landa eremuetako bizilagunek medikuak galtzeagatik haserrea erakutsi dutela jasotzen du gaurko azal honek. Eta amaitzeko, 500 txirrindulari inguruk Tuterako kaleak hartu dituztela aipatzen du. Pasa gaitezen Gararen azala ikustera. Titularra SPDren abantaila laburrak Alemaniako agertokia irekita uzten duela da. Argazkiaren bidez, gaurko egunkari honek pandemiak gazteengan utzitako aztarna aztertzen duela iragartzen du. Horretaz gain, EAJak autogobernu justuaz hitz egiten duela jasotzen du, ezerekin hautsi gabe. Eta amaitzeko, Alaphilippe berriz ere munduko txapeldun
izan dela azpimarratzen du. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusiak Eduardo Santosen deklarazioak azpimarratzen ditu. Esanez, Maixabel Lasak Iruñeko espetxean pertsona guztiek bigarren aukera bat merezi dutela aldarrikatzeak indar handia daukala. Eta bestetik, Mikel Mundiñanok esandakoak jasotzen ditu. Hau da, unea dela presoak etxeratze bidean jartzeko eta sufrimenduarekin amaitzeko. Jarrai dezagun gaurko eta biharko eguraldien iragarpenak ikusten. Gaur, fronte batek hodeiak eta euria ekarriko ditu, batez ere ipar partera. Mendebaldetik hasita eta egunak aurrera egina ahala, hodeiak ugaritu egingo dira, eta arratsaldean euritara joko du, kostaldetik hasi eta Kantauri isurialdeko gainerako lekuetara edatuz. Hegoaldean ateri eutsiko dio. Goizean hegoaldeko haizea ibiliko da eta arratsaldeko orduetan ipar mendebaldera egingo du. Bizi ibili daiteke, bereziki kostaldean. Goizean goizeko temperatura suabea izango da, apur bat altuagoa izango da kostaldean, eta hainbat lekutan minimoak egunaren amaieran neur daitezke. Temperatura maksimoak pixka bat jaitsiko dira edo berdintsu jarraituko dute. Eta bihar, eguraldiak ildo beretik jarraituko du. Hodeiak ugariak izango dira, batez ere ipar partean. Hegoaldean saretuago egongo da. Noizean behin euri apur bat egingo du, bereziki Kantauri isurialdean eta arratsaldean. Iparraldeko haizea nagusituko da, arratsaldean bizi ibiliko da eta temperatura maksimoak gradu pare bat jaitsiko dira. 20 gradu ingurukoak izango dira ia denean. Orain, Antxoain aurrera ekimeneko kidea den Jon Garai etorri da gure platora. Kaixo, Jon. Kaixo, egunon. Ze moduz? Ongi. Ongi? Bueno, konta iguzu pixkat, Antxoain aurrera ekimena nola sortu zen? Bueno, Antxoain aurrera ekimena pandemia garaian sortu dan egitasmo berezi bada. Ez da ohiko kolektibo bat, eragile bat, baizik eta hor laguntalde bat bildu ginen, hausnarketa bat konpartitzen genuen, eta zan ze garai zaila zan, edo zen gauza egiteko, baina era berea ze garrantzitsua zan, berpiztea herria eta ahalik eta ekimen gehien antolatzea, txukun, zera segurtasun neurriekin eta beste bai, baina era berean ere pixkat jendeari eta kolektiboei bide bat ematea, berriro herriko grina hori ateratzeko, ez? Hori izan zan egiteko, bai, hori izan zan hausnarketa, eta esan genuen, goazen gauzak antolatzen hastera, eta helburua gehiago zen egitea, ongi egitea, eta gerora ikusiko da, ez, eragile honek edo taldetxo honek jarraipena izango duen, edo ez, martxan gaude eta pozik gaude. Eta, noiz hasi zineten elkartzen eta noiz hasi zarete jarduerak antolatzen? Bai, egia esan da, ziginean 2021 bateko hasieran edo izango litzateke, ez dakitu hain data jakin bat, porque lagunen artean hasi ginen hitz egiten. Eta gero egia da, Antxoinen badago gazte talde bat, Antxofest, izena duena, hor taldetxo bat bada, hori bai egituratuta dago. Eta dia gazte batzuk non audiobisualak eta ikasten ari dien, eta beraiekin modu batean edo bestean harremanak genituen, taldetxo honetan ere badago Olentzero eta beste egitasmo batzuk antolatu duen jendea. Orduan, beraien artean bai bazegoela elkarlan bat, eta hortik idei polit bat sortu zen, eta zen Antxoinen dokumental bat egitea. Datorren urteko ekainan aurkeztu nahiko genukena. 2022an. Eta herriko historiak kontatu nahiko lituzkena, ez? Hori da lehenengo ideia, hortik atera zen, baina hasi ginenean emozionatu ginen. Eta ikusi genuen oso polita litzatekeela horren bueltan ere ahalik eta ekimen gehien antolatzea, jendea gonbidatuz, kolektiboa gonbidatuz. Eta hortan ari gara, 3-4 ekimen egin ditugu, eta ongi ateratzen ari. Azkenekoa larunbat honetan, ez? Egin duzue argazki erakusketa ibiltari bat? Hori da. Eta zer moduz joan da? Oso pozik gaude, oso bitxia izan zen. Bitxia esan nahi dut, oso naturala izan zelako. Gu saiatzen ari gara, ez izatea ekimen oso estrukturatuak, baitz eta pixka bat kreatibitateari bide ematea. Eta Antxoainen badago Facebook horri bat, proiektu Antxoain deitzen dena, 10 urtetik edo bizi dena, eta 2000 lagun bat edo gaude hortan. Eta proiektu horretan jendeak aintzinako argazkiak eskegitzen ditu, elkarbanatzen ditu.
Eta, bueno, hor gure artean eritzeite, zaten, oso polita litzateke hau kalera ateratzea, ez? Eta okurritu zitzaigun kalera ateratzea, horretarako udalarekin hitz egin genuen, eta proposatu genien eurek inprimatzea eta guk antolatu genuen materiala, baina udalak bere gain hartu du, eta guk eskatu geneena gerora erabiltzeko aukera izatea, eta era berean jubilatu elkarte batekin kontaktatu genuen, beraiei proposatzeko protagonistak izatea. Azken finean beraiek dira, herri hori ezagutu zutenak, eta oso polita iruditzen zitzaigun eurek protagonista izatea ekimenean, eta beraien ahotsatik entzutea nola zen herria, eta beraien bizipen, eta ez zen izan historia hitzaldi ohiko bat, baitzik eta beraien bizipenen gaineko erakusketa ibiltari bat izan zen. Orduan nola izan zen argazkiak jartzen zen dituzten toki desberdinetan eta toki horietako bakoitzan azalpen bat edo ematen zen? Hoxe da, hor antolatu genuen, saiatu ginen nolabait herriko laugunetan kokatu genituen, eta saiatu ginen zonalde horietan, zonalde horietan zeuden argazkiak jartzen edo, bai? Esan da, ez den posible zehazki, hori, gainera hor agertu zen, ze polita litzateke, urrengo batean kalez kale, hortxe duzue lana eta nahi duena agertu dezala, ez? Gurean pixka bai simplifikatzera jo genuen eta laugune sortu genituen, panelak erabili genituen, udalak utzi zizkigunen bat panel, orduan bereziki udal plaza erabili genuen hasiera moduan eta hor ekitalditxo bat antolatu genuen, musika eta pixka deigarria izan zedin, eta behin aurkezpen hori eginda, lau plaza horietatik egin genuen eskuko megafonia batekin, bilbide bat. Bagindua zen eta gelditzen ginen, eta 3 jubilatu emakume hauei, Bizian, Amari eta Elena, harreman oso polita egin du gainera oso polita izan da, beraientzako ere, eta atzo eskertza mezu asko bidaltzen ziguten, eta baina ez bakarrik beraiek, baizik eta mikro irekia zen, eta nahi zuenak hartzen zuen, eta oso polita izan zen, porque jende gazte batek hartu zuten, helduek ere bai, momenturen batean kendu behar izan genuen mikroa ere, ez baitzegoen modurik aurrera egiteko, eta bizipen mota guztietakoak, eta batzuk esan genuen, hori zure familian utzi beharko genuken, oso bitxia, baina oso naturala izan zen. Orduan parte hartzailea eta jendearen arteko harremanak ere nolabait indartzeko modua. Bai, eta gaineraz guk azkenean ez dakitzen bat egon ginen, txango ibiltari horretan edo, 60, 70 lagun edo, baina gerora argazkiak 2 orduz egon ziren herrian jarrita. Eta badakigu 100 pertsonak, azkenean larunbat goiza izan da, poteoan batzuk, erosketak egiteko, eta hori ere bilatzen genuen, inpaktu hori. Leku guztietan geratzen zinen, eta jende heldua liluratuta, jende gaztea ez zuen ezagutzen herriko argazki horiek, eta oso polita izan zen. Eta espero zenuten, izan zuen harrera hori, alagian antolatu zenutenean ez zenik etzen oso ongi? Beti geratzen zaizu kezka hori, hau frikilada bada, edo zer izango da, ez? Nik, igual gainera gure artean ere banaketatxo batzuk egin genituen, da niri espreski tokatu zait pixkate honen koordinazioa do, eta banituen espektatibak sanoak. Ez genuen hainbeste kuantitatiboki, zenbat jendera emango dugu 20, 30, esaten genuen, 5 baldin bagoaz, triste joango gara, ez? Baina aurreikusten genuen ziurrenik eguraldiak laguntzen bazuen, eta lagundu zuen, baldintzak sortzen baziren, oso deigarria izango zela eta jendea, eta sorionez ikusi genuen, horretan asmatu genuela. Eta hori ere, pixkatez, dokumentalarekin lotuta egonen da nola, azken finean dokumentalarekin zer nahi zuen Antxoainen historia, ezagutzera eman? Hori da, guk pentsatu dugu, momentu honetan, gidoia edo pixka sortzen ari gara, ez? Nolabait irudikatzen duguna da, herritik herrirako dokumental bat. Orduan gure asmoa litzateke herriko 11 eta 11 diodanean da, ez baitugu zehaztu zenbat izango diren. Baina herriko 11 historia edo kontatzea. Baina, aipatu bezala, Antxoainetik Antxoainera. Bai gure asmoa da, sentsibilitate, adin, jende ezberdinak historiak kontatzea, eta oso garbi duguna, hori bai adostuta duguna da, nolabait 3 bloke izango lituzkela, atzera begiratzea, pertsona hori nola heldu da Antxoainera, Antxoainen migrazio handia dago, Espainiatik horietako bat, eta Espainiatik kanpokoa bai. Orduan, jatorri hori ere landu nahi dugu, nola heldu zen Antxoainera jendea, atzera begiratzea,
bereziki garrantzia eman nahi diogu gure ustez gehiegi landu ez denari, eta da pandemia garai hortan bakoitza nola bizi izan duen hau, emozioei eta pixka bat honen atzean dago kolektibitatea zaintzeko helburua, ez? Horretarako sortu ginen. Eta orduan hori landu nahi dugu, ez? Bigarren horretan jendea ustutzea, entzutea. Eta hirugarrena eta guretzat ere garrantzitsuena da amestea. Alegia, beraien jatorri horretatik eta beraien bizipen honetatik zerri amesten duten. Eta, bueno, gure ekarpena xume izan nahi du, baina nolabait herriari iradokitzea ongi legokela, ez dakit, bide batetik edo jorratzea nolabait ideia ezberdin guzti horiek kontutan hartuta. Orduan, orain momentu hauetan gidoiarekin bazabiltzate, oraindik irekiak zaudete proposamenetara? Bai, porque aipatu bezala taldetxo hau zer audiovisualetan eta oso txukun ibiltzen dira, baina guretzat arazo nagusia momentu honetan bai dago aurre lanketa horretan, ez zaila da, ez gara profesionalak inor, hau auzolanetik sortzen den historia badan, eko prekarioa, diru laguntzen ikuspegitik eta bar, eta bai, ari gara jende ezberdinarekin kontaktatzen, eta maila batean bai egiten gauzatzen ari garen ekimen guzti hauek, larunbateko eta aurretik garatu ditugun beste batzuk, rekurso bezala erabili nahi ditugu, ez? Eta hor konturatzen ari gara, bakoitzak badituela virtualitate nahikorik, honetan sakontzeko, edo aurrekoan garbi genuen, jende helduari bide bat eman nahi genuela, baina ikusi genuen eta berretsi genuen ze garrantzitsua den beraientzat momentuan kontatzea, eta belarri bat jartzea ere, ez da. Horrek aurrekoan esaten genuen, ostia, honi eman behar diogu fijo, ez da. Eta herritarrentzat garrantzitsua da, ere ezagutzea besteen bizipenak, haien bizilagunen bizipenak. Bai, uste dugu, ez dakit oso originala izango da, ziurrenik ez dakit... Dena asmatua dago. Dena, baina uste dute herri ikuspegi batetik beti ongi dagoela bere jendartea entzutea, bere bizilagunak eta hor giro bat sortu nahi dugu, ez. Eta uste dugu gainera, aipatu bezala, ez da dokumental huts bat, baizik eta horren bueltan sortu ditzakegun ekimen guzti horiek positibotasuna ekarri nahi diote herrira, ez da, oso momentu zailak bizi izan ditugu, oso gogorra da dena, baina amestu dezagun ere, ez da gauzak ere, gure esku dago maila batean, ez, zaintzen bagara eta elkarrekin egiten badugu, aurrera egitea modu kolektibo batean. Baina, ez, ekimenak denen artean antolatzea ere erresagoa izango da. Bai, badauka bete kontraesanak, batzutan egia da, bakizu ez, batzutan erresago da zuk zeuka antolatzea zerbait, zuk nahi dituzun irizpideekin eta bar, eta gu behartuta egon gara, eta filosofia bezala bat egiten dugu horrekin, baina besteekin antolatzea, orduan, hori ere zaindu behar da, besteen erritmoak, besteen beharrak, besteen... Eta batzutan, talka txiki batzuk ditugu, baina oso interesantea da, eta denetik ikasten da. Eta orain, datozen egunetan edo hilabetetan baduzue horrela ekimenen bat prestatuta, momentuz dokumentalaren... Hombre, orain hartu behar dugu bai, porque egia da ekainean aurkeztuko badugu larri goaz, aurre lanketa batzuk udan egin genituen, baina azkenean aipatu bezala bolondresa gara denok, eta orduan ekimen bakoitzak lan asko eskatzen digu. Baina bai badugu gutxinek buruan bi kontu. Bat bada aurreko larun batean erakutsi genituen argazki guzti horiek eremu itxietara ere eramatea, alegia herritarrei ere ez bakarrik egun batean 2 orduz, baizik eta modu iraunkor batean leku ezberdinetan zera ikusteko aukera izatea. Hurrengo igande honetan, urriaren 3an Txokogorri eguna da, Txokogorri da Antsoaingo zentro komunitario autogestionatu bat. Hori izango da lehenengo eguna, non aukera hori emango da, eta astebetez, eta gure asmoa da elkarte ezberdinekin, liburutegirekin hitz egin dugu, eta herritar guztiek aukera izan dezaten nahi duten lehen lekuan ikusteko, eta hori ingo zirkuito moduko bat, ez. Ideiak sortzen ari dira gainera horren bueltan, eta zergatik ez dugu dokumental, aber zer ekartzen duen horrek. Eta gero beste ekimen bat bai buruan badugu ja nahiko adostua, guain martxan jarri behar duguna da, memoria historikoarena. Azkenean gu Ezkabaren magalean gaude, eta Antsoainen ere badago memoria historikoa lantzen duten pertsonak eta eragileak, Txinparta elkartea eta beste, eta eurekin Ezkaba gotorlekua ezagutzeko txango bat daukagu buruan. Bertan eurek azalpen bat eman dezaten, eta herriko menditaldeekin txangoa antolatu dezaten, denok menditik joateko. Orduan, da filosofia hori, berai eskatuko diogu antolatu dezaten txangoa mendiko taldeak, eta besteei egin dezaguten harrera eta hori nahiko aurreratuta dugu. Eta horretan ere gure ustez
herriko testigantza horiek ere memoria izan behar dute, eta memoria historikoa ere guretzat garrantzitsua da. Orduan zuek pixkat lotura bezala, ez? Bai, gozaten dugu pixkat euritako bat garela, ez? Antsoain aurrera azkenean ez du, gure pretentzioa ez da hortik, gerora ikusi beharko da, esan nahi dut azkenean nola llegatzen garen ekainera, zenbat egitasmo eta bildu ditugun, baina gure asmoa gehien bada herriari pixka tresna berriak eskaintzea eta beste giro bat lortzea, eta ojala horren ondorioz hainbat bereziki betiko eragile horiek hartu dezatela, hortik sortu daitezkeen ekimen eta inertziak, eta umil gure egingo dugu eta saiatuko gara. Pandemiak ez pixkat geldiarazi du guztia eta orain tokatzen da berriz martxa hori. Oso nabarmena da, gaur egun gainera ze zailtasunak izan ditugu gauzak antolatzeko. Neurriengatik eta... Zailtasun objektiboa daudelako, pandemia baten erdian gaundelako, baina gero egia da, nik aitortzen dut, neurri horiek herri mugimenduarentzat ere letalak dira. Errazago zen ez antolatzea baino. Diot azkenean hainbat neurri eta beste, eta gu ez gara, lehen aipatu bezala, ez gara profesionalak, ez gara tal, eta batzuetan neurri horiek bermatzeko egoera zailak ematen dira. Eta nabarmena zan ere nik uste dut 2 urte dielako, gure kasuan, Txokogorriko adibidea jarri dizut, lokala municipala da, orduan itxita egon da ere, eta horren baitan zailtasun handiak egon dira herri mugimendua edo kolektibo edo deitu nahi dugun bezala pixkat indartsu egoteko, ez? Eta gerora gehitzen zitzaion bakoitza egoera nola bizi izan dugun, ez da horren nik uste dut benetan eragin handi izan duela. Nik bai ausartzen naiz esatera, Antsoainen gutxinik berpizte bat, gu ikusi dugu berpizte bat badagola, baina kezkatzekoa dela azken 2 urtek egin duten mina. Orduan pertsonak ere pixkat kostatzen zaie agian ekimen hauetara gerturatzea eta... Bai, badago beldur bat eta gero nik uste dut ere kolektiboak osatzen ditugunok pertsona garela. Ez, badirudi batzutan, eta hori, hau iritzi pertsona bada, evidentemente, baina uste dut ere pentsatu beharreko zerbait badala eta landu beharrekoa. Alegia, kolektiboak eta pixkat jarduera publiko hori berrartzeko garrantzitsua dela gu geu enpoderatzea berriro, indar hartzea, gogo hartzea eta horretarako zaintza beti izatzen dugu, baina fase honetan uste dut oso garrantzitsua dela lasaitasun batekin eta ilusio horrekin aurrera egitea. Bide honetik zoaztela, ez? Dirudi. Espero. Saiatu gara gutxinik, esan bezala umil, baina gure filosofia gainera zen besteekin elkartu egin, elkarrekin kontagiatzeko, ez? Momentuz ongi doa eta orain aurrerantzean ere beste ekimen batzuk dituzue, beraz espero dezagun, ez? Primeran joatea guztia. Hori da, espero baietz. Ez dakit amaitzeko, zerbait gelditu izan den, aipatu gabe, ala bestela ez, zerekin bukatzea gustatuko litzaizuken, ze azpimarratuko zenuken edo zemezu? Bai, ez dakit ez zaite zerola buruan gelditzen, bai hasierako ideia hori ez, azkenean Antsoain aurrera ekimena, Antsoainetik Antsoainera garatu nahi dugun ideia dela, eta guk bai lehenesten dugu fase honetan harremana, positibotasuna, kolektibitate, balore horiek ezinbestekoa diela. Guretzat ez da garrantzitsuena zenbat gauza eta zenbat jende mugitzen dugun, beste egingo dugun horrekin benetan hau lortzen dugun edo, ez? Hori egiterik badugu guretzat gaudenon artean gutxinik pozik egon gara. Mila esker, Jon, etortzeagatik eta guztionen berri emateagatik. Eta itxarongo dugu agian dokumentalera, ez? Eta etorri beharko zena berriro aurkezten duzuenean. Ez dakit espektatiba gehiagi ere, herri mailan sortzen ari garen, gero, espero tamainan egongo garela, eta eskerrik asko zuei. Beste bat arte. Eskerrik asko. Udalerrietako albisteekin jarraituko dugu. Antsoainen Larunblai aisialdi programa urritik maiatzera arte izanen da. 2021-22ko Larunblai programa LH 3, 4, 5 eta 6 mailetako neskamutilei eskainiko zaie, 2 larunbatetik behin elkartzeko, 4:00 6:00 Lotza kulturgunean.
D ereduko haurrei bideratutako programa da eta izen emateak irailaren 30 arte egin daitezke 012 telefonoan. Bestalde, aldez aurreko kontsulta publikoa eginen da Antsoaingo udalaren trafiko ordenantza aldatzeko, udalerrian aparkatzea arautzeko. Hala nahi duten herritarrek, erakundeek eta elkarteek urriaren 10 arte helarazi ahal izango dituzte udalak webgunean planteatutako alderdiei buruzko iritziak posta elektronikoaren bidez. Arangurenen gaurtik aurrera kulturetxeak ordutegia luzatuko du, 9:00 ordu batera eta ordu 2:00 Gainera, Ibarreko herrien artean dauden oinezkoentzako eta bizikletentzako bideen sarea modu jasangarrian egokitzeko tailerrak antolatu dituzte. Erakundeak hirigintza ekintza berritzaileak identifikatzeko helburua ezarri du. Honako elementu hauei dagokienez. Oinezkoentzako eta bizikletentzako ibilbideak seinaleztatzea, ikuspegi jasangarri batetik jarri beharreko landaketa motak, parke bio-osasungarrian instalazioak, hala nola aisialdirako guneak eta lurraldeko ondare historiko, kultural eta naturalari buruzko informazio panelak instalatzea. Parte hartze tailerrak urrian zehar egingo dira. Lehenengo biak urriaren 5ean asteartean Mutilako kulturetxean eta hilaren 6ean asteazkenean Arangurenengo kontzeju etxean izanen da 6:30 8:30. Topaketarako, entzuteko eta proposamenak jasotzeko guneak sortuko dira, proiektuari erabiltzaileen ikuspegi oso hurbila emateko asmoz. Gai aldatuz, ikasturtea hastearekin batera, Aranguren Ibarreko ludotekak berriz ere ateak irekiko dizkie 2010 eta 2018 bitartean jaio eta beren denbora librea jolas eta jardueren bidez arindu nahi duten Ibarreko haur guztiei. Ludoteka Mutilako Idoi plazan dago astelehenetik ostiralera eta larunbatetan Eguzki plazako kulturetxeko kanpoko aretoan, arratsaldeko 5:00 7:00. Halaber, Aranguren Ibarreko ludo txiki zerbitzua ere martxan jarriko da. Ludo txikiko ateak zabalik daude beren 0 eta 3 urte bitarteko aurrekin joan nahi duten guraso guztientzat. Bertan, haien aisialdia arindu ahalko dute jolas eta jardueren bidez. Ludo txikiak aurretik adierazitako datetan begiraleen laguntza izanen du. Egun horietan, gurasoei zuzendutako jarduerak egingo dira. Haurren yoga, haurren masajea, ipuinak eta bestelako gaiei buruzko oinarrizko ezagutzak eskaintzeko. Ludo txikira aurrek adingabearen ardura hartuko duen heldu batekin joan beharko dute. Ludo txikia Mutilloako kulturetxeko kanpoko aretoan dago Eguzki plazan, astearte eta ostegunetan 5:00 7:00. Ludotekan adinaren arabera jarduera ezberdinak eginen dira. 4 eta 7 urte bitarteko taldea esploratzaile txikiak izango dira, eta 8-12 urte bitarteko taldeak aisia eta denbora librearen kluba osatuko dute. Euskarazko eguna ostegunetan izanen da eta ikasturtea urriaren 1ean hasiko da. Kuoten, taldeen eta ordutegien inguruko informazioa ludotekan bertan ala udalaren webgunean kontsulta daitezke. Horretaz gain, emakume eta familientzako laguntza juridikorako zerbitzua ere abiatu du Aranguren Ibarreko udalak ostegunero goizeko 10:00 ordu 1:00. Aranguren Ibarreko udaleko 2. solairuan izanen da, eta informazio gehiagorako ala hitzorduak hartzeko oinarrizko gizarte zerbitzuaren bidez egin beharko da. Ostegun honetan, bestalde, Mutilloako elikagai ekologikoen kontsumo taldeak ate irekien eguna ospatuko du. Goizez 11:30 12:30 eta arratsaldez 7:00 8:00 Aranetxean. Kontsumo taldea tokian tokiko elikagai ekologikoen kontsumoaren eta ekoizleei zuzenean erostearen alde egiten duten familiek osatzen dute, eta beraien funtzionamendua erakusteko prest egonen dira ate irekien egunean gerturatzen diren guztiei.
Wild is the Wind da Álvaro Matxinbarrenak Ziudadelako bolborategian aurkeztuko duen erakusketaren izenburua. Erakusketak formaren zorroztasuna eta emozioa landu eta ardatz ditu, eta egileak azken urteetan egindako lan sorta biltzen du. Izan ere, Matxinbarrenaren erakusketa berriz ere Ziudadelan izanen da ikusgai. 2009ko erakusketatik 10 urte baino gehiago igaro ondoren. Erakusketa bere horretan bolborategia bisitatzean sortu zen. Bertan, egileak ikusi zuen argiztapen sistema aldatuta ohikoa ez zen beste gela bat lor zezakeela. Forma kurbatua eta sabaiaren adreilu zoladura ikusi eta gozatu behar ziren horrela tonu egokia lortzeko. Soilik sabaia argiztatzeak eta fokuak alde batera uzteak obraren aldeko beste atmosfera bat sortu du. Iluntasun horrek erabateko lasaitasun giroa sortzen du. Erakusketa urriaren 31 arte egonen da ikusgai, asteartetik larunbatera 11:30 ordu 1:30 eta 6:00 8:30 eta igande eta jaiegunetan goizeko 11:30 ordu 1:30. Bestalde, horretaz gain, Iruñeko udalak bizikletak aparkatzeko beste 3 modulu, estaliak eta bideozaintzadunak instalatuko ditu. Eta hirian dagoeneko martxan dauden 6 gehituko zaizkie. Modulu berriek 20 leku dituzte, lehenago hirian instalatutakoek dituzten 30 lekuen ordez. Eta diseinu optimizatuagoa dute, bide publikoan espazio gutxiago okupatzea ahalbidetzen duena. Kabina berri horiek eskuratzeari esker egungo kokapenak berregituratuko dira. Horrela, gaur egun autobus geltokiko sarreraren ondoan dagoen bizikletak aparkatzeko euskarria Iratzeko monasterioaren kalera aldatuko da, eta Jangoasi Miranda kalean berriki eskuratu diren horietako bat jarriko da. Beste biak Tafalla zeharkalean eta García Ximenez kalean kokatuko dira. Hiriko hainbat puntutan bizikletarako aparkaleku seguruen eskaria aztertu ondoren, Iruñeko udaleko mugikortasun zerbitzuak erabaki du une honetan autobus geltokiaren ondoan dagoen azpiegitura Iratzeko monasterioaren eta Donibaneko ibarbidearen artean dagoen plazara eramatea. Mistoa izanen da, bizilagunendako 40 leku egonen dira eta txandakako 10, bizikletarako aparkaleku publikoen sarearen erabiltzaileendako. Eta Iruñarekin amaitzeko, udazken honetan, antzerki aroaren beste edizio bat iritsiko da, eta 4 antzezlan eskainiko ditu, zeinek hizpide izanen baitituzte, bikote harreman mota ezberdinak, harreman pertsonalak, nortasun eta pertsona batzuk adin jakin batera iristean paratzen duten krisia eta bar. Gazte eta helduei zuzendutako antzerki ziklo hau Iruñeko udalak antolatu du Nafarroako antzerki eskolarekin eta Nafarroako gobernuarekin elkarlanean. Zikloa irailaren 29an, asteazken honetan hasiko da Axut artedramaren emanaldiarekin, zeinek amua taularatuko baitute, eta urriaren 20an jarraituko du Kopaz Kopa obrarekin, Ados teatroaren eskutik. Azaroaren 10an, asteazkenarekin, Andoni Mutilloaren txanda izanen da Esnatu naiz obrarekin. Eta amaitzeko Miren Gaztañaga eta Eneko Sagardoi izanen dira Arriaga Antzokiaren Maitasunaren itxiera ekoizpenaren protagonistak, azaroaren 24an. Emanaldi guztiak Nafarroako antzerki eskolan izanen dira, arratsaldeko 7etan. Eta sarrerak Nafarroako antzerki eskolaren webgunean edo txarteldegian bertan eros daitezke 8 eurotan. Vale, ya está. Neguda da berri aroa. Udazken udaroa. Kaixo, Patxi, zer moduz? Apa, egunon, ondo. Bueno, zu Euskararen jatorria elkarteko kidea zara, ezta?
eta zer egiten duzu elkarte honetan, edo zein da zuen helburua? Bai, bueno, elkartea ja badozka urte batzuk, 15 urte, eta egin duguna batik bat urte hauetan izan da, Euskaren jatorriari buruz dauden teoriak, behintzat ezagutaraztea. Ikerle horiek, batzu joan dira, beste batzu bizi daude, nortzu diren, zer egin duten, eta urtero egin dugu bilkuratxo bat, eta bilkura horietan hainbat izlari gonbidatu, eztabaidak bideratu, elkar ezagutu, eta purka gai zail eta sakon honetan sakontzea, ezta. Zuen helburua zer da, pixkat ikerketa guztiak elkartzea, zuen artean eztabaidatzea, ere ezagutzera ematea ze teoria dauden? Bai, ez da erreza. Hizkuntza izan da milaka eta milaka urtetan zehar garatzen joan den giza jakinduri bat edo gaitasun bat. Eta ez da erreza teoria baten bidez, dana azaltzea. Gure ustez dauden teoria batzuk, bai onomatopeietan oinarritzen direnak, geroko behatzi bat erro nagusi egon zirela, eta horietan apurka garatzen joan zirela, gero beste batzuk proposatzen dituzten 1500 bat erro, eta euskerak oinarri modura. Gure ustez agian izan ditezke fase ezberdinetako egoera azaltzeko teoriak, ezta? Ze, argi dago hasieran oso soinu txikiak eta laburrak izango zirela, batzuk onomatopeikoak, baina milaka eta milaka urteen poderioz, horiek joan ziren espezializatzen, zabaltzen eta osatzen. Eta gero badut adibidez bi ikerle, Bittor Kapanaga eta Josu Naberanek, haiek izaten dute, glaziazio garaian, Europatik jendea jaitsi zenean aterperaino, aterpe oso kontzeptu garrantzitsua, Asturiasetik Perigorderaino, hor badakigu 50.000 urtez edo, gizakia hor modu iraunkor batez egon garela, eta egonkortasun bai genetikoa egon dela, nahiz eta gero indoeuroparrak etorri edo, baina, hor urte asko, milaka urtetan, jende egon zen, gero glaziazioak entzerakoan berriro iparraldera jo zuen, baina, biru glaziazio izan direnez, egon da, baina, bi ikerle hauek, Naberanek eta Kapanagak esaten dute haien iritziz, euskeran badauzkagula 3 hizkuntza zaharren bilketa bat. Ze oinarrizko berbak, esate baterako, ura. Ura erabiltzeko dauzkagu 3 erro. Daukagu ur, agian gehien erabiltzen dena, baina badaukagu baita ere iz, izurde, itxaso, izerdi, eta badaukagu bai gar, garbi, bialdiz ur, bialdiz garden esan nahi du. Orduan, eta baita ere, koba, leize, edo zulo, edo hainbat kontzeptu dauzkagu 3 hitz berdin bezat, 3 sinonimi aukiko genuke, ez? Eta hori oso bitxia da, ez? Urarena batez ere eta antzekoa, ez? Eta, badu teoria asko oso interesgarriak, batzuk osagarriak dira, eta, guk ipintzen dugu iztanak beko apalean, danari entzun behar da, zegoen behin Julen Urquiza hizlari bat izan zen, ez gai honetan, Iruña Beleian da bultzatzen ari garen beste gai bat, esan zuen, gai bati buruz, ez dakizunean, ondo zer dagoen, ez utzi bazterrean ezer ez. Euki hor dana, guk esaten dugu beko apalean ipini behar dugu dana, eta bi ikerlek edo 3 gauza bere esaten badute, hori, goiko apalera igotzen dugu, ez? Euskaren jatorrean gauza gutxi daude goiko apalean, hau da, adostasun batera, goiko apalean daude bi gauza, eta bata da, euskara gutxi aldatu den hizkuntza da, gutxi aldatzen da, eta hori Iruña Beleiak hori frogatuko luke, eta baita ere, paleolitiko berbak ulertu alizatea, itxurra, zulakaitza, aizkora, horrek esan nahi du, milaka urtetan gure, oin dela, 40.000 urteko gure arbasoekin hitz egiteko gaitasun ukiko genuke eta gauza asko elkar ulertzeko. Eta horretan ikerle guztiak ados daude. Gure biltzarretik pasatu direnak. Euskal Filologian irakasten dutenak esaten dute kontrakoa. Esaten dute latinetik gaztelera dagoen aldaketa oso handia, badagoela entzin euskeratik oingo euskerara.
Orduan hor badago sekzio bat edo, eztabaida bat ezagun, ez? Irakasle batzuen artean eta beste ikerle batzuen artean. Baina, hor denporak esango du, nor daukane arrazoia eta egin behar duguna da, eztabaidatu, ikertu eta lasaitasun osoz, gai honi buruz, mintzatzen. Vale. Eta zein da goiko apalorretan dagoen beste baieztapena edo beste... Bata da hori, euskara gutxi aldatu dela, eta hitz batzuk, igual ez dut ondo azaldu, hitz batzuk, euskarak batez ere izan dela hizkuntza deskriptiboa. Hau da, etimologiak ulertu alizateko ulertu behar du gure arbasoak, eta gure arbasoak ez zuten ez idazten, eta transmisioa ahoaren bidez izan behar zenez, ahozko transmisioa, toponimia da oso deskriptiboa dela, eta toponimia dela tresna ezin hobea, baina oso ona euskara ulertzeko, toponimia ulertzeko, eta gure arbasoen hizkuntza ulertzeko. Eta horretan ez dauz bat bakarrik hemengo ikerle batzu, baita ere kanpotar batzu ditugu, adibidez Alemaniako Theo Beneman, hartu zituen Europako ibaiak, eta esan zuen hauek izenak zarrak izan behar dira, eta hor berak identifikatu zituen bi erro, ur erroa eta iz erroa. Eta horiek agertzen dira ibai asko. Eta, hasi zen euskararen bidez ikertzen, eta, berak ikusten zuen, hor bazegoela aukera, gauza batzuk ulertzeko. Gero pasatu zen beste batzuk adibidez, Alemanian badukate artal, tal esan nahi du aran. Eta bere ustez, aran bigarrena hori jan dute, eta artal da, el Valle de Aran, ezta? Osea, batzutan hizkuntza bat galtzen denean, zer egiten da, jartzen da atzean, beste itzulpena ipintzen da el Valle de Aran, eta horrela osatzen dute toponimoa. Eta, badaude ikerle gehiago. Inglaterran badukagu bebai Angus Hunk, berak British Vasconic deitzen du, eta berak Britainia handiko toponimo asko euskararen bidez ikertzen ditu. Baita Euskal Herritik kanpo, baina penintsulan dauden Bernard Mira, Arnaiz Villena, askok adibidez Iberiera azken ikerkuntze baieztatzen dute, hau pizkat euskara gutxi aldatu dute dela, eta toponimiaren bidez, nolabait toponimiak esaten digu, euskara ez dela hizkuntza isolatua izan, beti izan diguten bezala, baizik eta harreman normalak eduki ditu Europako hizkuntza guztiekin. Vale. Eta, aipatu duzu ez, elkarte hau duela 15 urte sortu zen utela ez, eta biltzarrak egiten aritu zaretela orduztik, eta urte hauetako ibilbidea nolakoa izan da? Duela 15 urte eta oraingo egoera berdina da? Ez, gauza asko ikasi dugu, eta jendeak ere, beste lasaitasun, nik uste dute guk sortu baino lehen, hildo ofizialetik kanpoko ikerleak apur bat desprestigiatuta zeudela, ez zeuden inon, eta gaur egun behintzat, interneten ipini ditugu, haien ponentziak ipini dira, ikusi dugu haien artean ere desadostasun batzuk badaudela, eta orduan, logikoa da, jendea ezin da ados egon, baina behintzat eman dugu importantzia bat, eta nik uste dut horri esker batez ere lortu dugu Iruña Beleia ez lurperatzea. Elkartea sortu genuen kasualitatez 2005ko azaroaren 19an Arantzazun egin genuen biltzar batean, eta 3 urte geroago egun berean, 2008ko azaroaren 19an, ez dakit ezagutzen duzun, baina Gasteiz ondoan, Gasteizetik 8 kilometrotara dagoen Iruña Beleiako induzketako grafitoak faltsutzat eman ziren. Baina, zorionez, aurreko 3 urtetan ikertutakoari esker, eta ikusten zenez ados zeudela esan dizudana, euskara gutxi aldatu dela, horrek eman zigun indarra, ziurtasuna, eztabaida ipintzeko. Eta horri esker hasi ginen manifestu bat egin zen,
egin genituen bi biltzar, hasi ziren ponentziak agertzen, gaur egun 29 lan daude esaten dutenak horiek egiazkoak izan daitezkeela. Eta behintzat, orain dela gutxi egin zuten epaiketa eta Madrileko ikerle batek esperientziarik ez zeukana datazioetan, esan zuen berarentzat faltsuak zirela, baina bere ikerketa oso eskasa zen. De hecho, uko egin diote bidaltzea Europako laborategi honenetara, Peñabrillako grafitoak, eta gu badakigu zergatik den, bildur handia daukate, Europan egunero datatzen daudenei bidaltzea. Badakitelako egiazkoak izan daitezke. Orduan, bidali zioten lan bat egitea esperientziarik ez zeukan Vicente Navarroko tekniko bati, baina tekniko honek ez zuen kalibratu, makina erosi berria zen, ez zuen kalibratu. Gero erabili zuen metodo ez du inork erabiltzen, oso metodo ez dauka, beharko genuke beste hitzaldi bat esplikatzeko. Baina ez dute bidali nahi izan esperientzia gehien daukaten laborategiak. Hori izan da, lotsagarria eta hori lortu arte borrokatuko dugu. Euskal filologiarako izugarrizko altxorra izan daiteke eta bintzat balio izan digu hori, bintzat enpoderatzeko, ahalduntzeko, indartzeko eta lasitasun osoz edozinekin diskutitzen. Adibidez, biltzarrean, nahi baduzu galdera gehiago egin. Zer barkatu? Ez, adibide bat edukiko dugu biltzarrean, bai? Euskaltzaindiak hiztegi etimologiko bat egiteko, bazeukan aukera polit bat eta zen oinarritzea adibidez Agut Tobar egin zuten hiztegi famatuan, nahiko ibili izan Agudek 40 urtez hiztegi bat egiten. Batez ere, berak topatu zituen lotura asko beste hizkuntzekin, nahiz eta berak pentsatzen zuen ez zegoela, ez zuen ulertzen zergatik zegoen lotura hori, baina jaso zituen gauza pilo bat. Batez ere euskara ikusten zen ez ere hizkuntza isolatua. Hori oso debate garrantzitsua da. Eta horretan oinarritu beharrean egin du hiztegi berri bat, hiztegi etimologiko berri bat, hor Joseba Lakarra ibilida bat. Eta justo aurkeztuko dugu oraingo biltzarrean Einaut Etxamendi, baita bera euskaltzaina da, egindako hiztegi bat esaten duena, ezetz. Hor egin duen euskaltzainen hiztegi hau, bere ustez, ez dela oso baliagarri izango, ez dirako kontutan hartu orain arte, hain zuzen ere hainbat ikerlek egindako azterketa. Eta ez dugu esan ez, baina biltzarra larun batean izango da, ziordin, eta bertan honetaz gain zer ahalko dugu aurkitu? Bai, biltzar batzuetan saiatu izan gara gai monografiko bat edo gai bat nagusiki lantzen saiatu gara. Orain dela urte batzuk egin genuen justo Nafarroan, egin genuen biltzar batean Garesen egin genuen, egin genuen genetikari buruzko lehenengo bilkura. Eta oso polit izan zen, lortu genuen ekartzea Europan oso famatua den Stephen Oppenheimer, lehenengo aldiz Euskal Herrira. Eta jakin izan genuen, geratu ginen denak harrituta ere zen, Stephen Oppenheimerrek Britaniarren, 10.000 Britaniarren ADN aztertu ondoren, ondorioztatu zuen Britaniarrak jatorriz euskaldunak direla. Hau da, Irlandan ekarpen genetikoa hemengo aterpetik 80%koa dela. Galestarrengan gutxiago 80%, eta gainerako Britaniar eta Eskoziarrengan 70%. Zergatik badakizu dela 10.000 urte Irlanda eta Britainia Handia kontinenteari lotuta zeudela, itsasoa 1 metro berago zegoelako, eta orduan kostaldetik, Akitaniatik, landetatik gokorantz egin zen migrazioa, eta horregatik Irlanda dagoenez kostaldean hor ekarpen gehiago dago. Eta gero, urak igo zirenean, pizka bat izan zen kapsula genetiko bat. Inglaterrak eduki ditu harremanak kontinentearekin, baina gutxiago, asko gutxiago. Orduan, nahiko mantendu dute Britaniarrek euren jatorrizko genetik. Eta oso interesgarri izan zen, oso polita, Maia Martínez de Pancorbo,
hemengo Biomix edo DNA Bankuko Unibertsitateko irakasleak esan zuen berak ikerketa ondorio berdinera heldu zela. Eta galdetu zion, oso bitxi izan zen Jon Gorriño, Lumostarra galdetu zion Stephen Oppenheimerri izan zion, Stephen, eta zein da ekarpen genetikoa sajoiak, edo normandoak, edo... Eta esan zuen asko txikiagoa, 105 inguru. Eta orduan esan zion Jon Gorriñok bere zera irrifartzarekin izan zion. Orduan Stephen, aldatu behar duzu izena, ezarete anglo-sajoiak, bazarete anglo-baskoiak. Anekdota bezala. Oso politi izan zen Gareseko biltzarroa. Eta nahi izan dugu berriro genetikara itzuli, badut ikerketa batzuk, entzun izan dugu gainera Atapuertan egindako oso gorpuz gutxiekin ondorio arraro batzuk. Adibidez, Euskaldunak egin dela 4.000 urte etorritako Mesopotamiatik etorritakoa garela batipa, gero bezzeltak omen garela, eta hainbeste albiste daudenez azken bolada honetan, justo goizean, hitz egingo dugu genetikari buruz, horretarako 3 hizlari gonbidatu ditugu, bi dira Gasteizko Biomix ikerketa zentroko Maria Martinez Pankorbo lehen egon zana, Gakarezen, eta orain bere lankide bat, Miriam Baeta, eta batetik Marianek hitz egingo du Y-kromosoma egin dituzte ikerketa batzuk, eta ikusten dute hor agian aldaketa bat egon zela brontze aroan, ondela 4.500 urte, eta horri buruz hitz egingo dugu. Maria Martinez Pankorbo, zuzendaria da bera. Eta bere lankidea Miriam Baeta, Baiartuik, hitz egingo du batez ere oroimen historikoa, Gerra Zibilean eta lurperatuta duen 1.000 pertsona omen daude, baiek nola egiten duten azterketa genetikoak jendea identifikatzeko, eta horri buruz zer egin duten laborategian. Gero Antonio Arnaiz da immunologoa, baina genetika azterketa asko egin ditu, eta baita hizkuntzalaritza, hau Konpluzentziako irakaslea da, eta berak izenburu bitxiago ipini du, jarri du Vascos, genética y los titulares de los periódicos. Esaten du, egunkari guztietan genetikari buruzko ikerketa bat agertzen denean bapatean, esaten du genetikako azterketa asko, denporaz aztertu behar direla, kontrastatu behar direla, eta bilatzen denean publizitatea eta helburu zehaz batekin, hor pentsatu aldugula beste helburu bat dagoen. Esan berak esaten du kontu handiz hartu dela ikerketa guztia. Eman nolako gauza bat baleko txateman, genetika bada zientzia zehatza bai, baina askotan gorputz gutxiegi hartzen dira, kutsatzeko aukera asko dago, eta kontu zibiltzeko. Batez ere ikusten denean, hor beste helburu bat dagoela atzean. Eta arratsaldean itzingo dugu gehiago, hori, euskaltzaindiak egin duen hiztegi etimologikoari buruz, eta Inaut Etxamendik egizainburuk, bazen Nafarrak, azalduko dugu berak egindako noriteko kontra azterketa kritikoera. Argitaratu du liburu bat, eta hor hartu du banan, hango liburuan aztertutako berrehun etimologia, eta berak, bere ustez, beste batzuk izan daitezke. Horiek egon daitezke erratuta bere ustez. Eta gero baita ere, egongo dira Javier Goitia eta Jon Goitia, eta hauek egin dituzte bakoitzak liburu batzuk, etimologi buruz, eta haien iritziz ere, hor akats asko badaude. Hartzen hizkuntza isolatu bezala euskera. Eta orduan, hitz bat ondoko hizkuntzetan badago, abade hitza esate baterako, Europako hizkuntza askotan dago. Automatikoki esaten dute euskerak hartu dela bestengandik. Baina haiek esaten dute aba erroa euskera oso garrantzitsua bere esplikatu daitekela, eta oroar esaten dute ikerle hauek, eta igual arrazoia daukate, esaten dute datorrela latinetik eta arabieratik. Eta egia da, latina eta arabiera asko idatzi diren hizkuntzak dira, baina atzokoa dira, latinak 2007 urte dauka, arabierak ere
Eta segurazki horietako berba asko lege hitza adibidez. Badago libereraz. Libereraz badago, euskerak ez du hartu latinetik. Baizik eta latinak eta Europako hizkuntzak, Europako ama hizkuntzatik hartu dutela. Askotan erabiltzen dugu euskera baino ama hizkuntza. Eta proposatzen dena da hor, aterpean, Asturiasetik Perigorrera egon zen aterpean, hor egon zela aintzineko hizkuntza bat Europa, eta aintzineko hizkuntza hori, indoeuroparrak etorri baino lehen, hor, antzeko izan zela, eta ibiltariak zirenez, eta behartuta zeudenez beste planekin gurutzatzen zirenean, ez? Elkar ulertzeko berdintasun minimoan mantendu zuela. Baina indoeuropeoekin eta sedentarizazioarekin, ja finkatu zenean bakoitza bere lurraldean, bereizketa hasi zela. Da beste ikuspegi guztiz desberdina. Eta orduan hauek esaten dute, hitz bat, antzeko hizkuntzetan badaude Europan, ez desan nahi euskerak azkena izan dena hartzen. Euskera izan daitelako, Europako ama hizkuntza horretatik, hobeto mantendu dituen erroza. Orduan, ikuspegi oso kontrajarriak dira, eta denporak esango digu, baina egia da pertsona hauek gai dira toponimo asko. Oin dela gutxi adibidez, agertu da Juan Martín Elezpururen liburua, bera egon da hor Italia iparraldetan, Suitzan, eta hor ikusi ditu toponimo batzuk hemengoak igualak. Eta Sardinen gauza bera, beste liburu bat argitaratu zuen oin dela urte gutxi, eta gauza bera, orduan, hitz bat, aritza, antzekoa, aritza dauden lekua, hor ezin da kasualitate izan. Horrek esan nahi du, hor sustrato bat badaukagula, eta, gero aldatu izana eta hori ez du izan nahi, euskerak esaten dutena, baina importantzia gehiago uki dezakela, toponimia, hidronimia, zarra, baztertzeko. Orduan, eztabaidatzeko, ez? Gunea ere sortuko duzu hor biltzar horretan. Bai, hori da gustatzen zaiguna. Pizka bat eztabaida pilpilean, ez da? Eta, nori dago zuzendua, ez? Biltzarra. Oso jende, azalpenak beti izaten diegu, gure biltzarra jende orori dago zuzenduta. Ez da genetista bat izan behar, genetista bazara, gauzak hobetu lertuko dituzu, baina oso modu divulgatiboan azaltzen dute, beti dira liburu bat ematen dugu bai, eta da kultura orokorra pizka bat interesa daukana gure historian ikertzeko, kasu honetan gure etimologietan eta genetikan pizka bat egon dauden azken ikerketak ezagutzeko aukera oso polita da. Egingo dugu Ziordiko Amarauna zentroan, eta, 40 euro baino ez du balio, bazkaria barne, gidaliburua barne, eta aukera oso polita da, benetan janzteko, ikasteko, eta jende ezagutzeko. Ez dakit agian bukatzeko, zerbait faltatu izan den, zerbait garrantzitsua esateko, ala? Bai, batek izena eman nahiko balu, igual emango dugu horretarako, ni baduzera apuntatu, baina, bi aukera daude, edo posta elektronikoz edo telefono. Posta elektronikoz da, euskeraren erekin, euskeraren jatorria dana jarraian, abildua, gmail.com, edo bestela telefono bat ere badago, 662-901-248, errepikatuko dut igual, 662-901-248. Eta, animatzen dugu jendea, nahi badu, burutzera. Larun batean, Ziordi. Primeran, gainera web horria ere baduzu ez, euskeraren jatorria, eta nire aurki daiteke informazio guztia. Hori da, hor dago informazio guztia. Vale, mila esker, orduan, Patxi, gurekin hitz egiteagatik. Eskerrik asko zuei, aukera emateagatik, honen berri emateko. Eta ongi joan dadila, guztia. Vale. Beste da arte. Bai, eskerrik asko.
Beno, gaurkoz, hau izan da guztia. Mil esker oregoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.